Argi zegoen Thomsonen ereduan zeozer txarto zegoela, ezen horren egokia hainbat gauzak azaltzeko, batez ere espektro atomikoak azaltzeko. Orduan beste eredu atomiko baten beharra zegoen. Baina zer eredua? Hori da, hogeigarren mendearen hasieran zegoen erronka handi bat. Argi zegoen beste esperimentu batzuk behar zirela, nolabait informazio gehiago izateko eredu atomiko egoki bat proposatzeko. Eta hori da Rutherford berak egin zuena, bera proposatu egin zuen, egin zuen baita beste batzuekin batera esperimentu bat, eta esperimentu horren ondorioz ondorioak ateratzen dituen, eta horrekin batera beste eredu atomiko bat proposatu egin zuen. Izatez, Thomsonek proposatutako eredu atomiko kontrakoa nolabait proposatu egin zuen. Eta hori gertatu egin zen 1911. Urtean. 8 urte geroago Thomsonek bere eredua proposatu zuenetik. Bueno, lehenengo asteko aurkeztuko dugu Rutherford, Ernest Rutherford. Bera Nueva Zelandan jaio egin zen, baina gero oso goiz joan zen Ingalaterra antxe egin zituen bere ikerkuntza lan guztiak, Cambridgeen lan egin zuen, eta hasiera batean, era kimikari bezala lan egin zuen, erradioaktibitatean lan egin zuen, eta adibidez berak sailkatu egin zuen gorputzek igorritako erradioaktibitatea alfa, beta eta gamma erradioaktibitate bezala, baita Marie Curierekin lan egin zuen, eta erradioaktibitatean egindako lanengatik jaso zuen Nobel saria 1908. urtean. Baina jaso zuen Nobel saria kimikan jaso zuen Nobel saria, eta esaten diotenez, pixka minduta zegoen, zebera bere burua kontsiatzen zuelako, fizikari bezala kontsiatzen zuelako. Eta izatez, berak egindako ekarpen handiena, bere eredua atomikoan zegoen erlatzen duta. Itzelezko ekarpena eta ondorioak izan zuena, fizika munduan, kuantikaren hasierarekin lotuta zegoena. Tandonen aztertuko dugu zein den bera proposutako esperimentua lehenengo, eta gero horrekin batera ze azalpenak eman zituen bere eredu atomikoa proposatzeko.